Linue egin gero, meixen diotez. Horako txekeratxo batzuk txokolati, kasik ez ebez. Osin esatetzien, errekazkinan eitzen nabien olako erreondozko zuloat, da aurrez bete, da han ez dakiz ematen foran egon bizten hile bete, ero bi ero ez dakiz ematen. Sebastiana Balanzategi, Unzueta. Da, hemen jaixo nintzen, da hasi bai. Ni Ferminaz, da hemen arraun jaixotan nau, da biziri morui hemen egun dut. Lasterre laro eta amarre mitxote urte, da bizi ustie baserrien. Baserriko bizimoru orduen, soluen hartzezin gauzakein, hartue, babie, da zera garixe. Da baserriko lana gogorra. Gero mendixin bebiltzen hau, arbola botaten iker ginen, da danea eta beharrape, danak koreina zebe bier, da ganauekin horixekin landu behin bier, da gogorra. Oin beke jautxea, baina orduko akordo askero agorra usan. Hombre, gizeko mina, fuertiago izetezan. Emakun gape, lanketan da jorran da ibilitzezan nien, han inguruen ibiltzezin bai. Numioke aldemenien otzaran baten ero kajan baten itxitxe jorran. Josten ikesin eben, arrelu egiten, da frakak arrelaut, ensegida apurtuta zean, da gauzak egiten, horretxeik josteko gauzak egiten. Da biltzen nintzen baserri bebai, makine hartu gerrixen da, makineik izagun lekure, eruten nuen neuk makinea. Totale aldatura bizimoru bai. Lehenko zehetik kompletamente. Da, oingo gazti gaina, esan dabe, ez dugu askok ez inezketan, lehenko bizimoru zelan zan. Mexik bitzen naunien, eusokuek eta parientik eta uluek harten nabien. Ulue haren zaldi hartzeko eta gizonak esaten nabien, gizonak uluek jaten nabela, Andrei erumarik, da zaldia Andrei. Da, urola zeitzen txanguek, zekuek, axolakuek, da arxolakuek, eta kalea ez gitzen beten. Kalien, eskola kalea jangitzen, baina jolazien hemen horra harriko itxin, hor goixen junteta haitzen, da horre bitxe haitzen. Batien txorromorroka eta bestien haineketan, da daneta. Azten honetan eskola begutxi, da batien antxaurren izan aurretik eta lana otezan. Ero ardizain, ero danea. Beharra da linua. Da, oin hemen zeleixetan dau bastante dau. Da lehen hau ere itxezan, soluen, galdan dute soluen ere itxezan, da orduen undixeu eta luziu hartzezan, horre beharra hartien zelan dagoen, honek oinek behatxu egetan diez. Erain itxezan, garixe eraiten zan batera. Lehinue ez da ifiko, baina seguramente euro hartzen eringo zan. Delko gero azitxuek, bora biltxo batzuk, lori ukite gero, lora dana bezala, da ase gorde eta zan, urrengo urtien, ero urrengo rokuen eraiteko. Lehenuen anak nipetzat andrak. Andrazien lehen nun behitzen zozer ikusi daukit eta usteot andrak. Bai, emakumiena. Hemen behunteta ginen, baserri bi ero hiru,
lagunketako bata bestiei. Garaikuek, etxaluzekuek eta zuetzukuek, geixen, horretxik. Garixe be, ietesekin ebitxe zan. Da zien azauek etxezien alako azau batzuk, da eskuetan nik astutre beti agioen eskuekin beltemune lotzeko eta eskuekin lotzezien da. Araipe honaipe zea linue be, ibel ikusinen. Da, gero, gure aitzitek erreka batea horra eruten zauen. Osin esateutzien, erreka eskinan eitzen nabien olako erreondozko zuloat, da aurrez bete, da han ez dakiz emat, denfora neon bizten hile bete, ero bi ero ez dakiz emat. Gero handik ekarri etxea eta ziketute, han arrixe, erropak lehenau garbiketakoen estiloa arri bat ifitzen nabien, da han golpeka bihundu itzen nabien. Gero, ondikon gehi xaulan eketan zan, hori hor dauzen txarrantxiaz, tiretut uli bezala. Da gero horraztute gero arixe itezan. Horraztu ondo horraztu bizan. Da gero gorue, batzuk itzen zan, goru izetezan makile bat almen goixen ez dakiz errep iten hauen. Da egin holan, bat itezan pilue arixe eta gero han batu. Da bestelan zerien makinan ifini, da anauen kanila bamoruen ondi bat, da antxe bat itxesan. Da, gero, arixe itzen nabien. Ondo esertu, ondo banandu, da gero arixe itzen nabien. Euli esateakon, itzen zauena telioi, eskoitzan, azkenengo zeretan eskoitzan itxesan, eulioi. Orduan urrin itxesan eskoitza, hor basotik, behin menuz arreze joenaz, baina itxesan. Da antxe itxen habien, euliek telioi. Da gero, erropi itxeko izerak eta horrek itxeko. Da horri zakarrenaz, zakuek. Da noberen barruko erropak eta itxeko horretako eusetan nebien. Honek itxezete ziren egoien izerak pintxeko. Da geixenien ibili bizetezan, bi egun irute, da horren ibili izan, da gero hartaz izaz aplastau joskurie itxezan. Da ondo geraketa ziren, orduan ondo. Ederto, hau gukenak gauza asko ken onduen eta etxien. Da, hau finau da. Bai, honeaz, morukua, zeinoen niretiak trajie. Da, eleante, behatu jakon. Hau da, kamixoie. Da, honek lehenau, emakumak honek ebitez zuen, da gizonei toketakonak barrutik, honek erropok. Da oso molesto zuek, ero bai, ziren bastante molesto zuek, ziren itxurie bastante gogorra ziren, da oingo molko zuabiek ez. Da gero, hemen zerak, oeko izerape, bere izen da jovita elorza zan, da izen da guzti karriko, hamak ona gurea karriko, harrikuko erropa dionez.